kotxu eta bihotzez, gure haziak kimulandarak eman dituenaren pozez. Adam eta Eva, baterizan programa modun kopabiztan, aia barri daz, Filipinetako irla marabilloso horretak, eta aterri zabarri, alkarri ikusi daue, eta alkarreana urreatzen, hasi zazen. Ezke ondo konpondu, hartu adiot susmoan, naizta zurekin egotea zen, aurretik nuen asmoa. Niretzat behintzat ez da izango, gauza benetan sanoa. Ez dut gehiago aguantatzen ta, igeri eginda noa. Sofan botata zazer, telebizte ikusten, eta igarri ze programa zazen ikusten adan, eta ego ikusten zazen. Ibear konturatzeko aibala, arrazoi duzu gure kimika, beraz ez da mundiala, ta akatsa zein izan liteke. Menditzik beraz atoz, hane, bide estutatik, bide zahola batatik, alako baten, baserri handi handi baten ondotik pasatea zuzela, honek hiru artisto, hiru erregen maguok, altu emotzua. Koplatan, koplatan etxeko, alaia horren zero da, eta menditxi eran azto eta ofak isak imeteta, eta hiru erregen maguk, beste hirurak, altu emotzera. Baten azaldu omentzera zu, urterik urte Papa Noelen antza gehiago daukazu. Baina ez dugu Bilbon hasten ta, Bilbon bukatzen guztia, iruretatik zeinek hartu zun Donostiako ostia. Banien nintzen izan jakizu naizta erori sarritan, zukardo beltza edaten duzu eta guirurokin biditan. Zuek, genero ikuspegitxik, bardintxasune lantzeko proiektu bat, amatxu barritan, udalezu galezu ze, eta oin tokaten gatzue, nahoko udalan aurrin aurkezti proiektu. Nuketarteko blokea, naiz eta beti irri bat diguten botea, beti ez da nahikoa dosegotea, beti ez da nahikoa adosegotea. Barri zazen, Ondarruko bi arrantzale zazen. Portun zirre paseotxo bat emote zuze, ingurure begire, txalupaik apenaz dauen, melankoliko zaze, triste, keskati, berroetan hasi zaze horren ingurun, gentik ja itxosa juteko goik ez daudela, lan ogondo ikusten dugu itxosu, eta arraine guztaren asku, eta lonjak, eta txabolak, eta gaztik, eta... Orain ia arrairik apenas dakarte, inork ez du izan nahi itxasoko parte. Ederra degulako bertan sartu arte. Diga matxutea, alza mesedez, abarkaz. Lau argazki piniko dauz, bakotxantzako bat, bagarkako gehiko modun horra hartuko bat zuen argazkixera.
Berso eskolan irakasle bat falta eidana guzia. Nik esanien zer irakatsi, behar dut badut ikasia. Bots eta harri zeuden kantuan, taguk hainbat ikusia. Ta zorionez lora berriak ematen da bilazia. Trialai, larai, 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 ematen da bilazia. Horren hori, baina urtero bestelan, ariketa bat etxen da, hemen bertso saiun. Eta hauak imonala, lehen sarixe imon da guinaki. Eta bueno, horko hainbat esaera hartu dauz, eta ba, horren premisean puntuk etxeko ariketa bat planteaten dugu, baina hasieran ingo zue binaka, gero banaka, eta gero lauron arti. Kusiko dugu, aberria zelan moldaten dizen, ondarroko esaera. Sanduta ez detenten ditu ongi, bertso neurrian behintzat kabitzen datori. Horrek okupatzen du puntu bat edo bi. Aurixera, hau eri ze hizkuntzatan da. Hau ati hau ankilikotin da. Zesaten da olakotan. Egia esan nigelditu naiz atea bezain kolokan. Egia esan miren ditu nahi atea bezain koloka. Hori izan da portuko lantxa handiena. Za hori bakarrik da ulertzen detena. Ez da lantxoi makala jarri digutena. Ala ez ote dugu Mahomaren lagun. Edo kalde ikurra esplika dezagun. Abarkaspide hortatik zuetzaite jardun.